bateu bintzako. Eta gero zeinako, txapeldune. Txapeldune da, epai baikide neretziz, Morga Arategia, Mungiakoa. Morga Arategia, Mungikoa. Garaikurra, Berriako Udaleko zinegotiak, Carmen Zuluetak, Jose Lator, Carmen, Odonoste, Txapelketan, Mungiko, Morga Arategia. Eta horrein txapela, oso aldeko kipiniko dutzo. Hortze txapela. Bravo! Gostoria, garaikurra emongo dutzo. Eta lorak, hortze da Kristi lorakaz. Eta salita produktu, beste bostaba zorezako be. Bueno, beste hori gogoratu, Berriako Udalak eta Aldeko Tabernak antolatzen da bela. Txapelketa hau, eta eskartu datoren urtien eguraldi hori edo gama. Eskerrik asko!